Orain esperientzien atalari ekingo diogu. Horretarako, matematikako irakasle bat izango dugu, Luis de Luz. Berak, Gasteizko Koldo Mitxelena Institutuko arloen arteko berrikuntza metodologikoa proiektua aurkeztuko digu. Nahi duzunean, Luis? Unun, eta espero dut gauzakarri esatea eta ez luzatzea gehiagin. Badago, a ber, pantailan ikusten den. Bueno, esan bezala, arlo ezberdinen artean prestatu dugun berrikuntza metodologiko proiektu bat aurkeztuko dizuet. Historikoki, hasiko naiz aipatzen, aldaketa metodologikoan inguruan, kezka berezia geneukela aspaldidanik, eta bestea beste ikusten genuen behar hauek ikusten genituen, proiektu komunak egiteko beharra, ez arloako itxabere aldetik, berlazionatzeko behar ikusten genuen, batetik, gero ikasleen parte hartze aktiboa bultzatzeko gogoa eta beti izan dugu, eta lan kooperatiboa erabilita pentsatu genuen hori bide honena izango zela. Ahozkotasuna eta euskera idatzea hobetzearen alde beti jo dugu, eta hobekuntza plan guztietan, urteroko hobekuntza planetan adierazita uzten genuen. Bestelako planak ere urte batzutan ikastetxean planteatzen direnak, irakurketa plana izan zen duela bi urte martxan jarri genuena, eta etorkizunean agertuko zirenak integratzeko modu bat, ez, bilatzen genuen. Eta anistasunaren trataerarekin beti izan dugu baita lotura handia eta kezka handia. Orduan, 2011an Google-eko hezkuntza entitate korporatiboa bihurtu ginen, eta ikusi genuen erabiltzeko orduan, horri esker hezkuntza komunitatean dauden atal edo arlo ezberdinek, hor geneukan erlazionatzeko leku on bat eta leku egoki bat, eta urtetan zehar gero eta gehiago erabili duguna. Komunikaziorako ere tresna genituen, eta lankidetza, bai gure arteko lankidetza eta bai ikasleen arteko lankidetza bultzatzeko ere tresna egokiak genituen. Gero urte zurte, gero eta gehiago joan gara erabiltzen Google-eko baliabideak, hemen ez ditut aipatuko baliabideen erabilpena nolakoa den, ze asko aipatu da, eta gehiago egutxio guztiok ezagutzen dugu. Klarrunekin ere gero eta sartuago gaude, maila guztietan, bai debiatzen bai batxiergoan, eta bar. Orduan, ikusi genuen, hori aprobetsatuta, aukera honena zela, orduan, hori izen gure asmoa, eskemanetan agertzen dena, eta asmo horren emaitza bi webgune hauetan geratzen da dirazita. Bi webgune hauek bi zait dira eta irekita daude, mundu guztia sar daiteke eta ikus dezake dagoena, eta gainetik erakutsiko dizuet, eta gero zuek idei, hau da bat, ez ere idei orokor bat izateko. Hemen besteak beste, hori, ikastetxean urte-zurte ditugun proposamen metodologiko berriak agertzen dira, edo zeinetan lotuta, hemen ditugu zelan aplikatu, zelan erabili, urteetan egindakoa. Flipelkarrunekin ere sartuta gaude, gero eta irakasle gehiago, eta lan kooperatibaren inguruan ere hainbat lan egin dugu, eta hemen daukagu proiektua diseinatuta, eta arlo ezberdinetan, eremu ezberdinak nola lan dugu. Bai, orduan, maila teorikoan, hemen daude, berrikuntza metodologikoan inguruan, ikastetxean, planteatuta ditugu helburuak. Honekin batera, beste ikastetxetako ereduak ere agertzen edo hemen ditugu, jarrita, irakasleek informazio gehiago izateko, eta hemen, lehenengo maila, hirugarren maila eta laugarren maila garatu dugun proiektua, arloen arteko proiektua dago agertuta. Orduan, hemen formazioa daukagu kokatuta, saio egiten duguna, dozin saiotan sakatuta saio horretan lantzen duguna eta behar ditugun baliabideak eta lotuta daude beti Drive-eko dokumentuekin, edo kalkulorriekin, edo aplikazio ezberdinekin, ez? Eta
Bueno, pues hori zen gure komunikatzeko bidea, bai. Beti dokumentu guztiak partekatuta ditugu eta eta dokumentu komunak hemen eskegitzen ditugu. Bai hirugarren laugarren mailan, bai lehenengo mailan, adibidez aurten lehenengo mailan, pues hemen daude burutu diren saioak, ebaluazioa, bueno, hemen referentzia irakarrentzat. Eta gero daukagun beste webgune hau honetan bertan daukagu ja danik arloen arteko proiektu hori, ez? Hemen daukagu bereiztuta lehenengo mailan egiten duguna, hirugarren mailan egiten duguna eta laugarren mailan egiten duguna. Ikusten duzuenez, maila bakoitzan atal bat dago irakasleena dena eta beste atal ikasleena dena. Irakasleak hemen bere gunean topa dezake proiektua garatzeko behar duen guztia, ebaluazioa barne, eta ikaslearen gunean, ba, ikaslea sartzen dira, eta hor proiektuaren kontuak, zer egin behar dute, nola ebaluatuko zaien, dana, eta gero ja lanak aurkezten dituztenean, modu digitalean aurkezteta daudenez, ba, hor eskegitzen dira, eta beraiek daukate hor begibistan. Bueno, pues hori esan du lehenengo mailan, hirugarren mailan eta laugarren mailan antzera, irakaslearen gunea eta ikaslearen gunea. Ikaslekin egiten duguna hemen ere deskribatuta daukago. Gero igual pizka bat zehaztuko dute zertan datzan ze fase dituen proiektu honek eta horrela idei orokor bat izateko batez. Orduan inplikatuta hainbat irakasle egon gara. Inplikatuta aurten lehenengo mailan irakasle gehienak, gaude inplikatuta, arlo gehienak ere bai, eta hirugarren mailan eta laugarren mailan ikusten duzuenez ere arlo asko inplikatuta. Borontatez aurkeztu zuten beraien burua, hirugarren eta laugarren mailan proiektua aurrera emateko, eta hemen agertzen diren arloak ikusten duzuenez gehienak dira. Aukerazkoak ere, laugarren mailan, aukerazko gehienek hartu zuten parte. Orduan, proiektu bat izan arren, azpi proiektu batzu ditu, maila bakoitzeko bat, lehenengo mailarako da bidai bat antolatzearen inguruan, hirugarren mailan elikadura eta dieta izan zen aukeratu genuen unitate didaktikoa, eta laugarren mailan energiaren konsumoaren gaur egungo gizartean hori izan zen aukeratu genuen gaia. Beti, unitate interdisziplinarra bezala. Orduan, proiektu hori aurrera eramateko, ba, prestakuntza bat eraman behar izaten dugu aurrera, eta horretako Google Appseko aukerak, edo eskaintzen dizkiguten baliabideak, ba, adibidez, komunikaziorako, gure artean komunikatzeko, ba, erabili izan dugu, azken urteetan. Aurten, Classroom gela bat ere sortu dugu, non irakasle guztio gara jabeak, eta hor, bai guk, proiektuan gaudenak bai batxirgoko irakasleok, eta danok bere aportazioak egiten dituzte. Appsen inguruan, apps ezberdinen inguruan, edo esperientzia, gelako esperientzia komentatuta, bueno, pues hor daude aurten danok sartu gara. Formakuntzarako esan bezala hor saio daukagu zehaztuta, egun horretan zer egiten ari garen, eta hor partekatuta ditugu baliabide guztiak, eta, bueno, zaitak, aipatu ditudan biak, dira gehien erabiltzen ditugunak, eta gero Google-eko aplikazio arruntak, adibidez, erabakin behar bagenuen, zer landu ikasgai bakoitzan, irakasle edo arlo bakoitzako arduradunak, gai bakoitzako arduradunak, jartzen zuen hemen laburduta, berak landu behar zuen. Orduan guztiok genukan hor eskura eta kontuan hartzen genuen, gure programazioak ere egiterakoan. Orduan hori aurkezpena, testu prozesadora, konzeptu mapak erabiltzen genituen. Eta gero ikaslekin egiten genuen lana, ikaslek egiten zuten zituzten lanak, eta gero proiektua ebaluatzeko behar genituen baliabideak ere Googleek eskaintzen zizkigutenak, edo eskaintzen dizkigutenak erabili ditugu, inprimakiak, kalkulorriak, eta arloetan gero eta aplikazio gehiago erabiltzen ditugu, edo Chromeekin lotuta daudenak, edo Driveekin lotura daukatenak. Orduan, bueno, labur bilduta proiektua, hori arloaren arteko berrikuntza metodologiko proiektu honek, esan bezala bere zait hau da, eta hemen daukagu guztiz deskribatuta, hasieratik bukatu arte.
Orduan, labur bilduta, ba, lehenengo fase batean diseinatu behar genuen 10 helburu aukeratu genuen irakasleok, dana inkesta batzuen bidez, eta hor egin genuen aukeraketa bat, beste fase batean unitate didaktika ere aukeratu behar genuen, eta programazioak egokitu behar genituen unitate horri begira, eta ba, hori dana jartzen genuen beti guztion eskura. Arlo bakoitzak planteatzen zuena, jardueren aldetik, metodologia aldetik, baliabideen aldetik, eta hemen zegoen guztion begibistan. Eta komunean ikusteko moduan, eta bileretan eta ere bateratzeko modua erabiltzen genuen lotura hori. Lan kooperatiboa bultzatzeko ere, erabaki behar izaten genuen zeintzuk diren gehien erabiliko ditugun egiturak, banatu egitura bakoitza bere momentuan erabili alizateko, eta guztiok gero esperientzia partekatu alizateko. Eta ahozkotasunaren inguruan ere, ahozko aurkezpena lantzeko eta balatzeko irizpidea finkatu genituen. Hori dana, izan zen gure prestakuntza, guzti prestakuntzaren aldetik, lehenengo fase bezala, gero ja bigarren fasea izan zen ja ikaslekin. Orduan ikaslekin, egin genuen bigarren fase izan zen, bi hilabetetan zehar gutxi gora bera, bigarren ebaluazioaren amaiera eta hirugarren ez barkatu. Bigarren ebaluazioan zehar, arlo bakoitza bere edukiak eta lantzen zituen, eta beti genituen beste arloen erreferentziak, ez? Hemen lotura hauek dira erreferentzia horiekiko. Eta gero, arloka proiektu haman komun horretara prestatu eta gero, bateratzen lan bat egiten genuen ikaslekin. Orduan ja arloak, arloek zituzten orduetan elkartzen ziren ikasle guztiak, eta ja horre zegoen arloek, horre zegoen unitate didaktiko bat, komunian jarri behar zutena, eta fase honen diseinua hemen geneukan azalduta, ikasle eta irakasle begira, bakoitza bere atalean, zeukada azalduta, bueno, esate baterako, hori lan kooperatibo erabili behar genuela, hor ere ebaluazioa ere zegoen sartuta, ahozko aurkezpena nola egin behar zuten ikaslek, nola ebaluatuko genuen, lan idatxe bat ere aurkeztu behar zuten, zeren bidez aurkeztu, zaita erabiltzen genuen, erabili izan dugu batxutan, beste batxutan prezi edo beste aurkezpen mota batxuk, eta mainguru bat ere antolatu genuen amaieran. Hori lan guztia gintagero, bukaeran eztabaida gune bat sortu genuen ikaslekin batera. Eta, bueno, bateratxe lan hori egintagero, azkenik proiektuaren ebaluazioa egin dugu, bai ikaslek, bai irakaslek. Eta horretako inprimakiak erabili ditu, kalkulorriak, eta gero kalkulorria aprobetsatuta, gure ebaluazioaren emaitzak plazaratuta geratu dira, bai irakaslentzat, bai ikaslentzat. Orduan, beti ikusten duzue, beti oinarritzen garela, gubelazeko aukeretan. Eta, bueno, berriz esan interesatuta bazaudete, edo begirada bota nahi badiozue, eta ideiren bate matematizoe zuen lanerako, bi webgune hauek irekita duela, eta besterik gabe, eskerrik asko izan dira zuen. Entzutea bat, ez? Mila esker zuri, Luis. Luis.